Kaixo, hementxe gaude, errefuxiatuak gaur zu biharni Zumarragako Zelai Aristi Kulturretxean dagoen erakusketan, eta azalduko dizuegu pixka bat, lehenengo nondik sortu den erakusketa hau, ez? Izango litzatekela pixka bat proiektu honetatik. Hemen bagaude elkarlanean itsasondoko ongizate batzordea eta Hotz Legazpi elkartea. Eta, badauzkagu proiektu desberdinak ez, baina nola sortu zen hau, orain esplikatuko dut nola zertan datzan tazan kanpaina ez, baina hau izan zen pixka bat erakusketan nondik hasi izan edo. Kontua da, Zizurkileko kultur batzordetik kontaktatu zutela gurekin, katilu solidarioak saldu nahi zituztelako. Eta horren arira, galdetu zuten geneukan informazioen inguruan, azaltzeko, edo agian interesgarria litzatekela erakusketa bat montatzea. Eta, Itsasondo eta Legazpin artean elkarlanean, proiektu honen arira erakusketa sortu zen, ez? Zer da katiluen proiektua? Proiektu hau, SOS Refugiadosen rezetik dator, eta hemen ikusi dezakezue pixka bat nola dan proiektu honen nondik norako guztia, ez? Aurrera eraman zen Grezian, Atenasen, Victoria Gizarte Zentruan. Goran dauzkazuen argazkiak, zentru horretan umeekin egindako tailerrak dira. Marrazki bakoitzaren azpian, argazki bakoitzaren azpian badago ume bakoitzak lanketa bat eta gero egin duen marrazkia, ez? Eta horren ondoren, pixka bat, ume horren istorioa ere, aurpegia jartzeko. Eta zertan datza proiektua, ume horien marrazkiak, badana errefuxiatuen auzien inguruko, tematikaren ingurukoak direnak ez da. Gero, elkarlana egiten dugu ere, Toledo eta Asturiaseko bi artisauekin. Toledon dago Fran, alfareroa dana, eta marrazki tazak berak egiten ditu. Gero, Asturiasera bidaltzen dira, eta han dago beste artisau bat Inez deitzen dena, eta berak egiten ditu marraztu ume hauen marrazkiak tazatan. Orduan gero guk irteera ematen diegu, 10 eurotan, taza katilu solidario hauei, eta 10 eurotan saltzen dira. 7 euro badoaz, SOS Refugiadosentzako, eta guk 10 saltzen ditugu beste 3 salbamento maritimora bidaltzen ditugulako ere. Hemen erakusketan badugu zerrenda bat, interesa duenak izena eta telefonoa uzteko eta katiluak eskuratu ditzazkete. Forma parte de la exposición también Salvamento Marítimo Humanitario. Esta asociación inició su andadura en 2015 ante la inminente llegada de inmigrantes a las costas griegas. Aquí podemos ver los rescates que se hicieron durante el 2017. Como he comentado, en 2015 iniciaron su andadura en Grecia, han tenido un proceso de transformación, ahora mismo trabajan en el campamento de Vial. Allí tienen un consultorio médico donde se atiende diariamente a las personas refugiadas que están allí. También hacen atención a la llegada de las arribadas de los barcos y también atienden las urgencias que se dan en Quíos. De Estela Maris a Itamari, el barco ya está listo y ha zarpado hoy hacia Santurtzi. Lo que queremos demostrar al Estado español es que el barco está listo y que no queremos que haya ni una muerte más en el Mediterráneo. Gu Hotz Legazpi gea, momentu hartan baita erakusketan aigea itsasondokin elkarlanean, eta hemen esposizioko parte honetan ikusten indien proiektu ezberdinak, eta hemen adibidez baita indako proiektuen kartelak ebai. Eta momentu honetan aigeana ebai, tazakin aparte, aigea liburu hau ingenun, Legazpiko umekin indako marrazkiekin indakoa, eta bain eskoletara baita eraman behar da, eta baita umek pixkait ikusteko gertatzen nahi dena ebai
konstiente izateko pixkat, eta horrekin ebai alda hemen apunta eta liburua ere bai erosi nahi duenak ere. Aktibidade bat genuen, da jarri zeien pelikula bat, tardun behaiek hori ikusi ondoren, intzuten bakoitzak marrazki bat, eta hemen hau da ikusten duzuena. Liburua baita salgai dago, 10 eurotan, aukezo baita horri bat apuntatzeko nahi ezkeo, eta gero baita eskoletara eramateko intentzioa dago. Baita horre ikastetxetan ikusiko dute baita egoera zein dan honekin. Eta hemen baita dauzkeu esku horri batzuk, jendek eramateko, eta horren ikusi dezakete bai, Salvamento Marítimo Humanitario, Enresos Refugiados, pixkat elkarte guztik zeiten deun, eta ideia hori da. Hemos querido poner también en la exposición los chalecos y los cascos y las mantas que se usan en las misiones, pero estos chalecos son los que compran los refugiados cuando hacen las travesías y queríamos señalar, porque igual la gente lo desconoce, que no están hechos con materiales adecuados y al contacto con el agua lo que hacen es coger peso y hundirse en vez de flotar. No son realmente unos chalecos salvavidas y podemos ver también que esto no es un chaleco salvavidas tampoco. También en la exposición ha colaborado con nosotros el periodista y fotógrafo Javi Julio. Él también colabora con Salvamento Marítimo Humanitario y hace fotos que llegan bastante a la gente. Erakusketaren beste zati bat, elkarlanean gauden beste elkarte bat ere, zaporeak da, ez? Badauzkagu 8 erakusketan zehar, pixkat ordenean, errefuxatuen pixka bat prozesu honen bilakaera osoa azaltzen dutenak, ez? Iristen direnetik, proiektutan sartzen diren arte. Zer egiten du zaporeak, bada pixka bat, beraiek dedikatzen dira jantoki janaren inguruan, ez? Jantokietan janaria prestatu eta banatzera. Pixka bat alde hau izango litzateke, sukaldean hasten da, ez? Prestaketa guztia. Esan beharra daukat, zaporeak lehen bazegoen Atenasen eta Kiosen lan egiten zuten, baina gaur egun bakarrik Lesbosen geratu dira. Eta lanean egon diren 2 urtetan, 700.000 otordu baino gehiago eman dituzte, bai. Sukaldea, montaje hau izango litzateke pixka bat beraien lana, batzutan banatzen da eta batzutan jantokiak izaten dira. Janari banaketa eta proiektu berriak eta esperantza. También forma parte de la exposición Pasaportes para Siria. Iniciaron su andadura recogiendo portabebés para enviar a Siria y consiguieron recoger unos 3.000 y fue todo un éxito y han sacado un libro también que lo hemos puesto en venta. La gente que quiera puede apuntarse en una lista que tenemos puesta y le haremos llegar el libro. Un poquito cuentan, ¿no? Qué suerte tenemos de haber nacido donde hemos nacido, ¿no? Simplemente por el hecho de haber nacido aquí y no en otro sitio.